Ura da Euskal Autonomia Erkidegoan uraren politika kudeatzen duen Eusko Jaurlaritzaren erakundea. Uholde arriskuaren eta lehorteen kudeaketan, ur ekosistemaren babes integralean eta hornidura unibertsalean lan egiten dugu, kantitatea zein kalitatea bermatuz. Eta horretarako, ikuskaritza talde handi bat dugu, uren egoera aztertu, kalteak identifikatu, edo zuzenketak eskatzeko frogak biltzeko. Edo hala badagokio, arauari lotuta ez dauden jardunbide okerrak zigortzeko. Urak lurraldean dituen begiak dira. Eta eguneroko solaskide zuzenak dira herritarrekin. Ikuskaritza talde horretan, emakumeek gero eta presentzia handiagoa dute. Tradizionalki maskulinizatutako sektore batean berdintasunaren alde lan egiten dugu. Eta horretan jarraitu nahi dugu. Bueno, ekine, ja badira 17 urte uran hasi nintzela. Bueno, ura hasi baino lehen ja banengoen hemen lana egiten urrikuskari moduan. Eta, bueno, hementxe nago oraindik eta egia esan pozik. Bai, oso polita delako ez da, nik urte bete daramat, baina oso lan atsegina dugula iruditzen zait. Naturarekin kontaktua dugu, ikusten dugu errekak zaintzen arduratzen gara, ikusten dugu bere dinamika, egunero eta urterotan nola aldatzen den, eta nire bai oso gustora gutxi, baina oso gustora nahi. Eske egia esan plazer bat da gure ofizina hau izatea, eta egunero hemendik ibiltzea, eta pixkat plazerra ere bada ikusten duzunean zure lanak etekina ematen duela, ez da? Ikusten duzunean emaitza ibai baten kalitatea ikusten duzunean hobetu egin dela, hegaztiak, arraiak daudela, zuhaitzak ere azaltzen direla, eta, azkenean natura zaintzearen hortan ere parte aktibo garrantzitsua zarela. Bere egunean, lanpoltsako aukera atera zenean, erabaki nuen izen ematea, eta ez nekin oso ongi nola izango zen, baina sorpresarako pentsatzen nuena behar bada, baina hobetago izaten ari da. Nik adibidez, unibertsitarian kimika ikasi nuen, eta gero ingurumen kimikako goi mailako gradu bat egin nuen, eta nik uste dut zuke bai? Bai, horrekin berdina egin zenuen. Eta, ni pixkatzu, baina pixkate urte batzuk aurrerago sartu nintzen, eta ikusi dut, kriston evoluzioa, zentzu horretan. Ni sartu nintzenean, ni izan nintzen emakume bakarra, ofizinan sartu nintzenean. Eta hor zeuden bi belaunaldi nolabait elkarrekin, eta belaunaldi bat jubilatu zenean, neskak sartu ginen. Azkenean neskak zientzia arloan presentzia nik uste dut oso garrantzitsua dela, baina uste dut gehiago kostatzen zaigula hor egotea eta gure errekonozimendua izatea orokorrean gizonentzako lanpostuak izan direlako. Eta, pixkanaka presentziaz esango nuke gure errekonozimendua irabazten ari garela. Bai, nik sorpresa handi hartu nuen, hasi nintzenean bulegoan eta ikusi nizuenean zenbat neska zegoen. Ez nuen espero, pentsatzen nuen oso maskulinizatutako lanpostua zela, eta ez denetik dago baita ere teknikari bezala eta horrela neska asko dago. Bai, egia da azkenean lanpostu guztietan neska asko daudela, eta gure lanean adibidez, ni batzen naiz hasi nintzenean, adibidez muestrak eramaten nengoela, beti jendeak lagundu nahi nuen, ez da, gauzak eramaten, pixkat paternalismo puntu hori, ni zaintzen, ez erori, kontuz mendian, eta bar, eta gaur egun ikuste dut, nolabait badakitela gai garela gure lana gure kabuz egiteko, ez degula inorren laguntza behar, eta uste dut barneratu dutela puntu hori. Bai, jendeak eta kalean ere bai, jendeak badaki ni hurbiltzen naizena norbaiten gana edo zer gauza esatera edo horrela, oso ondo hartzen dut, ez dut inolako arazorik izan momentuz, ez dara denbora gehiago, baina ez dut inoiz arazorik eduki eta hori oso positibo ikusten dut. Esango nuke azkenean gaur egun berdintasuna eta hitz egiten den gai bat dela. Bai gure gizartean dagoela sartuta nolabait esateko eta baita uran ere, azkenean berdintasun politikako lantaldea hasi zenetik eta behintzat kafearen garaian badauzkegu gai batzuk mahai gainean lehen ontzeudenak berdintasunari buruz, gure eguneko lanean
ze oztopoak aurkitzen ditugun, gure bibentziak eta bar zeintzuk diren, eta alde hortatik uran lan asko eginda. Eta horregatik, galdetu nahi nizuke, ea zuk hasieratik handaramazunez eta badakidanez urak eramaki ditula urte deixente berdintasun politika garatzen, ea nola aldatu den edo adibide batzuk azaldu aldizkidazun. Nik uste dut hasieran ikuskari bat jun behartzela esaten zenean, nik uste dut jendeak pentsatzen zula beti gizonezko bat jungo zela, ezta? Azkenean inspektorea edo esaten duzunean edo ikuskaria beti pentsatzen duten azalduko dela gizon bat, ezta? Eta orduan neska bat azaltzen denean, hasieran sorpresa bat zen esango nuke. Da askotan pentsatzen zuten nire jefea edo nire lankidea falta zela, ezta? Eta gaur egun sorpresa gutxiagoa da. Esango nuke oraindik badagoela lan egiteko, nik uste dut hortan ados gaudela, baina bai sorpresa gutxiagoa dela eta ja ez dutela espero beti gizon bat egotea. Neska bat dago, onartzen dute bere kriterioa, bere lan egiteko modua, eta hori esango nuke hori dela aldaketari garrantzitsuena. Gauzak horrela, urak berdintasunezko lan ingurune baterantz lan egiten jarraitzen du, non emakumeak protagonista izango diren, eta gure lurraldeko altxor handienetako bat den uraren mantentze eta zaintzan paper aktiboa izango duten.